Nik alain naiz. Sei urte ditut. Arabaixon bizi naiz. Nire ama Eli da, eta nire aita Raul. Ume bakarra naiz, eta nire zaletasuna da. Ui jolastia, bizikletak ibiltzea eta paseatzea. Ni Ales naiz. Eta 5 urte ditut. Eta nire Aramaizon bizi naiz. Eta nire ama Maite da. Eta nire aita Jose da. Eta nik ume bakarra naiz. Nire zaletasunak gui tabletara jolastea, elego jolastea eta lagunekin jolastea. Ni Anje naiz, 6 urte ditut. Aramaion bizi naiz. Nire ama Mertxe da, nire aita Jon da. Nirekin 3 anai-arreba gara. Nire zaletasunak dira. Ui jolastea, Nintendoan jolastea, lagunekin jolastea eta nire anaiakin eta nire arrebakin jolastea. Ni Arman naiz. 6 urte ditut. Aramaio bizi naiz. Nire ama izu eta nire aita Mujeme eta 4 anaia nire arreba tige. Eta nire zaletasuna huilastea, lego, telebista ikustea. Ni Beñan naiz, 6 urte ditut. Bajonen bizi naiz. Nire ama Enerri da. Nire aita Ane. Nirekin aipareba 3 gara. Nire zaletasunak lego jolastea eta ui jolastea. Ni Enara naiz. Aramaixon bizi naiz eta nire ama Rakel da. Nire aita Jon da. Nirekin seme alaba bakarra gara. Nire zaletasunak hondartzara joatea, playara joatea eta pistinara joatea dira. Ni Goizane naiz, 6 urte ditut. Aramaixon bizi naiz. Nire ama Maria da, nire aita Iker da. Nirekin 2 anai-arrebak gara. Nire zaletasunak dira. Pistinara joatea, bidareatzea, zinera joatea, kantatzea eta egoi naz. 5 urte ditut. Aramaixon bizi naz. Nire ama Larra da. Nire aita Cesar da. Nirekin 2 anai-arreban gara. Nire zaletasuna ui jolastea, oianekin jolastea eta dira. Ni Ibai naiz eta 5 urte ditut. Aramaixon bizi naiz eta nire ama Amaia da, nire aita Rafa da. Nirekin 2 anai gara. Nire zaletasuna zinera joatea, Nintendon ibiltzea, guian ibiltzea eta ordenagailuan ibiltzea.
dira. Nila nire naiz, 6 urte ditut Aramaion bizi naiz. Nire ama Noemi da, nire aita Paul da. Nirekin 2 ahizpa gara. Nire zaletasunak playara joatea, lagunekin jolastera eta zinera joatea. Ni Jule naiz eta 6 urte ditut. Aramaion bizi naiz. Nire ama 4 da, nire aita Ruben da. Ume bakarra na, eta nire zaletasuna da. Jolastia jutia, piztina da jutia, ondartxa da jutia, mendida eta eskalatzia eta jolastea eta lagunekin jolastie. Ni Libe naiz eta 6 urte ditut. Ni Aramaion bizi naiz eta nire ama Miren da, eta nire aita Ima da. Nirekin 2 ahizpa gara. Nire zaletasunak ordenagailuan jolastea, legokin jolastea, piztinara fatea eta hondartzara fatea. Ni Nerea naiz eta 6 urte ditut. Nire ama Virginia eta nire aita Jose Antonia. Nirekin 2 anaia arreba gara eta nire zaletasunak gui jolastea, tableta jolastea eta telebista ikustea. Ni Unai naiz eta 6 urte ditut. Nire ama Bego da eta nire aita Ramon da. Eta nirekin 2 anaia arreba gara eta nire zaletasunak dira, legoke jolastea eta telebista ikustea. Ni Unai naiz, 6 urte ditut. Aramaion bizi naiz. Nire ama Nuriara eta nire aita Gaizka. Nirekin 2 anaia arreba gara eta nire zaletasuna wikin jolastea, Nintendokin jolastea, lagunekin jolastea. Ni Xabat naiz eta 6 urte ditut. Ni Aramaion bizi naiz eta nire ama Aitziber da eta nire aita Etor da. Nirekin 2 anai gara eta nire zaletasunak dira hauek. Wikin jolastea, telebista ikustea eta ordenagailuan jolastea.